Audio Jungle. Baru ya. Lehenbizi, hori, 2012 Zubitan hasi zen, hau dena, 2013 Eratxun, 2014 Doneztebe, 2015 Selgorri, 2016 Itunan, 2017 Orotzan, 2018 Zumbilan, eta 2019 hemengo Dezkurran, ja, haida gerota betetzen asuntua. Eskerrik asko artisau guziri, tortzegatikan egun pasa hemen, gerota zailego dago asuntoan, bere egin hondiz pixko hitz egiten, eta posari, badakizu, ikusi, erosi eta animatu. Hasiko gara poliki urtero bezala omenaldiekin, eskerrik asko Ezkurreko horri ere bai, azkenin badakizu, horko besta bat antolatzen zelana du, zenbait jende badalanin, ikusten hemen ze montatu den, eta eskerrik txalondi bat, langile guziri, antolatzailerita. Eta hasiko gara urtero bezala, herri guzita badire omendu beharrak, eta hasiko gara poliki, hemen txego Dionisia Teletxea. Fermin Apertegia Teletxea. Bere jaba Marinak. Biluko du, txalonde bat. Jose María Beloki. Jaione. Zabalo, hemengo du, txalonde bat. Florencia Teletxea. Bere joba, Cecilia Biloko du. Mónica Teletxea. Mónica Biloko du. Ramona Fantorena Marizkurrena. Hau gara aldera, zoratu bat! Berarri bat, jasoko du, zoratu bat! Eta bukatzeko Tina Díez García, bere bilobak, Maria biloko du. Eta benduri, aurreskua
Erra, txalote bat! Bueno, eta eskerra hori zeren. Ordu Julián, zure balkatia. Eta nolez, Isabelari berriz ere, zubileako ginen, berriz ere hemen. Txalo handi bat, barrio, agartzen bat egiten zara zorte gorte. Zorri gara mesedez, eta merezitako agarratia. Lana garapeneko eta administrazioen ingurumeneko kontseilaria. Eta Julián, zure kolkate, askoz, txalo handi bat! Eta udaletxeko ordezkarik ere mentxugu ja Bertiz Aranatikan, txalo handi bat, Dona Maria, Doneste betikan, Elgorri, Eratxun, Itxuna, Oiz, Saldias, Zumbila, Urroz, eta Zubita, eta azkorreko hemen dugula. Eskerrik asko denari jentzen lanagatik, badaki dut zaila den horre gotia, horregoan arte noskinok ez daki sufritu garden eta zein barden. Osak, etxalo handi bat ordezkari guztiri.
No me da la vida, Venga, chaval, batekin! Sigue falta, sigue,
Zamakai izatekin zaudela okera gainera, guinek atzuan, eta Zamakai zuteri zuten, eta hor lanzatzen, Angelekin. Burundinak,